Afrikako gazten ihesbide nagusia da futbola profesionalizatzea ametsa. Hegoafrikara goaz, Didier Drogba buru dela, ikurrak etxera itzuli dira, baina Afrikako izarrik distiratsuena falta da. Samuel Eto, Kamerun ez da Afrikako kopan izango, horregatik bolikostaren inguruan pausatu dira begi guztiak, talderik indartsuena da. Gana ez da urrun ibiliko, izar beltzak Afrikako onenak izan ziren azken mundialean. Magrebeko fronteare erasorako prest, Maroko, Algeria eta Tunisia. Txapelketako berritasun nagusia Kabo Berde izango da aurreneko Afrikako kopan. Niger berriz, bigarren aldiz jarraian arituko da, beti ere Nigeriaren itzalean, Sahel eskualdeko arazoak arazo. Mali guztien ahotan, herrialdea liskarretan murgilduta izan arren, Seydou Keita eta bere taldekideak Hegoafrikan dira. Utsuneak aipatu ditugu, Kamerunena nabarmena, baina haren nabarmenagoa Egiptorena. Zazpi aldiz irabazi dute txapelketa faraoiek eta bigarren aldiz jarraian utxe egingo dute. Senegal eta bere golegile bikainak ere falta motako dira. Zambia da egungo txapelduna, golaren hortza ezberdina den kontinentean. Afrika koloretsua da, baloiarekin dantzan egiteko prest, baina futbolak ez ditu handiren hainbat eta hainbat arazo konponduko.